Arratsaldeon Biasteritik, ongi etorri Guardiako sari nagusira. 24. ekitaldia du, eta Arabako Errioxan gaur aurrez aurre lehen mailako Alabes eta Hypermotion Liga jokatzen duen Eibar talde armagina, nor baino nor gehiago. 11koak emango dizkizuegu, azkar. Jesus bueno, izango da Alabeseko atezaina Hugo Noboa, Tenalia, Koski eta Xanet Olaiz gaztea atzean, Ander Guevara eta Pablo Ibáñez Euskarri lanetan, Abderrebak, Izei Hernandez egaletan, Arrobiko beste jokalaria, Aitor Mañas eta Toni Martinez jokalaririk aurreratuena. Eibarren, Joseba Bermejo atezaina, atzean Sergio Cubero, Anaitz Arbila, Markel Arana eta Imanol García Dalbeniz, Sergio Álvarez eta Ander Madariaga Euskarri lanetan, Pejino fitxaketa berria egal batean arituko dago García beste aldean, Maguna Zelaia Barrutik eta Jon Bautista jokalaririk aurreratuena. Partida zuzentzen Aimar, Belasko, Arbaiza, epailea. Juan Alarrañaga, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Biasterin gara, urtero bezala sari nagusia hemen jokoan, eta gaur ondo ezagutzen ditugun bitalde aurrez aurre maila ezberdinetan, baina hasiera batean neurketa orekatua espero dugu. Alabes Eibar aurrez aurre? Bai, ikusi behar, Alabesek aldaketa askorik ez dauka, iruditzait hori lehenengo partidua dela baita ere, eta hori ere kontuan hartu behar da. Eibarrek berari jarraitzen dio, horre aldaketa gutxi, eta berze erakusten duten, ez, lehenengo partidua da, ez, bi aste hasi dirala entrenatzen, da nik uste hori ere kontuan hartu beharko dugula, ez. Eta bi talden elastiko erreparatu ez gero, edo esango luke, Alabes eta Eibarren arteko norgehiagoka ikusten ari garela. Bigarren elastikoekin zelairatu dira, bi taldeak, esan beharra dago, berezia dela Alabesen kamiseta, beltza, arroxa koloreekin, Arabako Errioxari omenaldia egiteko, ardoaren mahastien lurraldea da hause, eta horregatik, bigarren elastikoa, horren omenez atera dute aurten, aurrenekoa, Errekopa jokatu zuten hartako elastiko bera, eta berdea izango da hirugarren kamiseta. Eta Eibarri dagokionez, zuri gorriz, Monakoren elastiko berbera. Bai, antzeko, bai. Frantziako ligan ari den Monako ospetsuaren elastiko berbera aukeratu dute. Bigarrena aurten armaginek entrenatzaile aldaketarekin, Jokin Aranbarri, Kike Sánchez Floresekin, Alabesen jarraipena emango diote Arabarrek, alde horretatik. Berritasuna hortxe dago Eibarren aulkian, onan? Bai, ikusiko dugu nola joten da, ez nik uste esperientzia badukala, Atletiken ontzan Lezamani egondako entrenatzailea da. Eta aldaketa batzuek egin ditu, ez, arlo taktikoan, eta bar, ez, nik uste dute zuzenago jokatuko duela, presio handia ginez aurkariari, eta presio horrek baloia eman, eta azkar bukatu, ez, nik uste hortik jongo dela, arlo fisikoan ere garrantzitu izango da, ez taldeu. Jokin Aranbarri Azkoitiarra 41 urte, esan bezala, Lezaman Bilbao Atletik zuzendutakoa, baina aurretik 5 urte aritu zen Eibarren Arrobian, eta horregatik pixkanaka aztegitik gora bidea egiten ari diren jokalari gazte hauek eskuartean izan ditu, beak ezagutze ditu inork baino beto, eta entrenatzaile baten aldeko autua egiten denean etxekoa joanan, hori oso garrantzitsua da. Bai, horrek garbi izan nahi du, gustuak editu ziala berak indako lanarekin, gainera ondo ezagutzen dula etxea, ondo ezagutzen dula jokalari asko, eta hori garrantzitsua da, bai berarentzako, bai klubarentzako eta baita jokalarientzako. Lanean hasi berriak, bi taldeak gaurko partidan, demoraldi aurrean ere bai, eta lantaldeak oraindik osatze bidean hutsune batzuk izan dira, jokalari batzuk alde egin dute, beste batzuk etorri dira, bina fitxaketa eginda, baina oro har oinarriari eutsi diote, hortxe da, lehen erasoaldia Alabesek, Reba, Algeriarraren jaurtik eta alegina, kornerra izango da, Arabarren alde esan genezake etxean ari direla, hainbat zale etorri dira Gasteiz ingurutik, Alabesek ozta utzi zion mailari, puntu bategatik, 53rekin azkenean arnaz hartu zuen, demoraldi zaila izan eta gero entrenatzaile aldaketarekin, eta ez da bat ere erresa prozesu hori, entrenatzaile aldatu,
eta Kikerekin estu eta larri, azken unean mailari eutsi, arna sartu, eta ondorena ikusiko dugu, zein izango den. Bai, ikusiko dugu aber pasatzen den, ez. Hasi bakarrik eginda hau, ikusiko dugu aber bai taldeare nola moldatzen den, jokalari berriak iruditzen zait etorriko dirala baita ere, eta hori kontuan hartu beharko dugu. Eta bueno, badakigu zu asko sofritu dela aurreko denboraldian, eta aurten ere ez dakit hortik joango da, baina horri begiratu beharko jo gehiena, ez. Berritasunetako bat, Jesus Owono, Andorran utzita aritu zen joan zen demoraldian. Luze jokatu, aldaratzea, Tenaia, Argentinarrak atzera, Ginea Ekuatorialeko selekzioko atezaina. Azken bi Afrika kopak bikainak egin ditu. Jesus Owono, Zubietan hazitakoa, eta euskaraz bikain egiten duen jokalaria. Bai. Hortxe ezkerretik, aurrera jo nahi du Alabesek. Rebaj, zelai erdia gainditu, eraso ezkeraldetik, erdirak eta egiteko aukera Aitor Mainasek, hau ere arrobikoa, Ander Guevara, kapitain lanetan, Tenaia, ikusiko dugu aurten, egalean edo barrualdean gehiago jokatuko duen, kontua kontu joan zen demoraldian, Erne, Rebaj, aurtik eta behetik, ondo atera du Eibarren atzealdeak, aldaratzea, arnasa hartuko dute Armaginek, goian estutzen Alabes, esaten ari nintzen, beste Facundo Garcesen afera dela eta arazoak izan zituen atzealdean, lesioekin, Tenaiak barruan gehiago jokatu zuen, bigarren erdian, baina bera eskuinegalekoa da. Taldea indartzeko nik uste hor, arreta berezia ipini behar duela Alabese, jakinda Kike Sánchez Floresen lehentasunak zeintzu diren joko aldetik. Bai, garbi ikusten da zer nahi duen. Lehenengo egunean gaur aurkari baten aurka jokatzen ari da, horre demoraldian, osteko defensa batekin. Hiru zentralak, Sanetek egiten du hirugarren zentral bezala, Rebak egiten du Regaleko jokalari bezala eta horrek aukera eta izango duelako gora juteko eta bat, eta hori gustatzen zaio, eta betitik gustatzen zaio Ekikeri, holako sistemarekin jokatzea, ez? Aurreko demoraldian nahi izan zuen hori egitea, baina igual etzen momenturik onena hori egiteko, ez hau landu behar izaten da, eta ikusten dut gaur lehenengo partida ikusten nahi gana, bosteko defensa batekin dukatzen. Fitxaketetako bat, erdiko atzelariari da Bile Koski Finlandiarra, bigarren itzulian utzita, iritsi zen Istra taldetik, fitxatuta dagoeneko Erne, eraso ezkeraldean, Izeiren erdiraketa, bigarren zutoinean Toni Martinez, azaldu da, antzen denboraldiko, golegile nagusia Alabesen, 14, erdietsi zituen. Bagoia ondo mugitzen ari da orain Kike Sánchez Floresen taldea, baina Pablo Ibañezek galdu, Eibarrek berreskuratu, ezin erason atera Jokin Aranbarriren taldea, azkar berreskuratu du, talde arabarrak, atxada ipinea idio jokoari Alabesek, esaten ari ginen, hiru erdiko atzelari ginen artean, Koski bada horietako bat, Nahuel Tenaia bestea, eta Xaneto Laiz, Astigarragakoa ondo ezagutzen duzu. Bai. Bigarren taldeko jokalaria. Ondo ezagutzen dut, bai. Berak egon ginean, eta nik usten dut jokalari hon badela, ez? Esker oino oso ona dauka, gauzak ondo egiten ditu, zentzuduna da. Aber aurten aukera daukan goiko mailan partido gehiago jokatzeko, eta nik usten dut aurrera paso bat ematen duen, ez? Eta Astigarragan gustora ongo dira. Eibarrek baloia bereskuratu, Jon Maguna Zelaia, sako jokatu nahi zuen Jon Bautistarekin bat egiteko, baina abantaila osoa. Jesus Owonok, Alabeseko atezainak du baloia. Esaten ari ginen fitxaketak, Ejino aukian da, Las Palmas taldetik ekarri du, lehen mailan Elxen utzita arituta, joan zen demoraldian Eibarrek, eta bestalde Iban Gil. Duela 2 urte ere, Las Palmasek utzita orain fitxatuta, iritsi da, erasoko beste futbolaria, eta Alabesen oso deigarria Victor Parada, ezker atzelaria, arrobikoa, Errusiara joan da, Spartak Mosku talde ospetsura, joanan 6 milioi euro ordainduta. Bueno, Alabesek igual alde hortatik ere beharko du ekonomia aldetik sarrera bat, eta sarrera hori heldu behar dio, ez? Aukera hori bali dago, aukera hori da taldearentzako ere bai, berarentzako, bai ez izan bali badu gustora on seinale da, eta hori da, baina bueno, munduko txapelketa dago, munduko txapelketa honekin pixka bat danak geldituta dago,
eta hori gelditzen danean, jasiko dira ja gauzak asaltzen, aztertu dana, pixka bat fitxaketa dirala eta ez dirala, eta ber, ze behar duen taldeak, eta hemendikan hilabetera ja para liga hasten da. Atziko ezkerra egal hori da bete beharreko zuloetako bat, konpondu beharreko arazoetako bat Alavesen. Reba, jari da, Algeriarra, berez, erasoko jokalaria dena gaur, bosteko defensa hori osatzen, Pablo Ibañez, Koski, Xanet, Guzte jokatu du, Mañasek ezin eraman, Markel Arana, Arrobiko jokalaria Eibarren Barakaldun utzita izan zen joan zen denboraldian, aukera eman diote, talde nagusian aritzeko aurtengo denboraldian, Euskari lanetan Sergio Álvarez, Anaitz Arbila, joanan 39 urte, Bai. Messi bezala. Beste gauza bat, beste leku baten jokatzen du. Hori kontuan hartu behar da. Eta garbi ikusten nahi geana, Eibar aurre egiten ari zaiola Alavesi, eta gainera ematen du nahi duela goian presioa egitea, hor garbi ikusten da taldeak oso aurrean jokatzen duela, eta pixka bat aldaketa bat datorrela ez, Eibarren ez, eta bueno, aldaketa hori aberrez ondo ateratzen denez. Markel Arana berriro ere, baloia egalera Jon Maguna zelaia, Eibartarrak sakon jokatu nahi izan du, azkenean abantaila Alavesek du, baloia Jesus Obono. Atean egongo da urten, Alavesen borroka, Inarte Siberak beti jokatu du, eta bain... Lan ona egin zuen Andorran utzita Jesus Obonok, Alavesera itzuli eta Pau López fitxatu du Andorrak, Betisetik, atezain. Xanet, Ander Guevara, gaur titular, antzen denboraldian hasieratik gutxitan, oso gutxitan, Antonio Blancorekin, Jon Guridirekin, Jon Guridi da, joan denetako bat, Sevillara, aukera ona izango du Guridik, Sevillan. Bai, hori ematen du ez, entrenatzaileak ondo ezagutzen du, baina, han badakizu zertan. Ez da Gasteizen bezala, han beste histori bada, beste taldea berdina da, futboleko talde bada, lehenengo mailako talde bada, baina armailak eta hori eta afizioa eta bestauka zer ikusirik ez da, adaptatu beharko du, nik usten dut, abetana ondo ateratzen zaion, guri diri. Atxeko ere, joan zen demoraldian, Alavesen atzealdean, Realera itzuli da, Kalebe, Brasildarra Fortaleza taldera, eta aipatu bezala, Victor Parada, Espartak, Moskuko taldeak fitxatu, ez da kontrola egitera iritsi oso zaila zen, Toni Martinezentzat, alboko sakea Alavesek, Markel Arana, beste aldean, Anaitz Arbila, 10. denboraldia du kapitainak Eibarren. Lehen mailan iritsi eta azken denboraldietan hortxe iaz asko jokatu zuen. Nafarrak. Egalean askotan, orain barrutik, eta barrutik ere, Eibarren jokoa orain kanpoaldera baloia, eraso ezkeraldean Hugo García, Nafarra, Alavesek berreskuratu, Nahuel Tenailak baloia gora eraman nahi, borrokan Hugo Noboa, Eibarrek berreskuratu, jokoa eskuin egalera, Sergio Kubero azaldu da hor, Arrobiko beste jokalaria, Maguna zelaia, ondo landu dute jokaldia, azkenera kornerra alde izango du Jokin Aranbariren taldeak. Ondo Eibar, baloia daukanen ere bai, gauza kontu eginez, pazientziakin. Minutu gunak, nukatzen ere. Hortxe Azkoitiarra, aurretik Arrobian lan egindakoa, Vitoria, filiala besteak beste zuzenduta, Lezamatik pasa da, Bilbao Atletik eskuartean hartuta, eta Eibarren aurreneko taldean aukera eman diote, Beñat San Josek, Raio Vallecanora joatea erabaki zuenetik. Erremate argia, ona, jokaldiak aurrera jarraitu du, eta azkenean Hugo Garziak baloiari zartako eman eta gero aurkari batek ukitu, eta beste korner bat talde izango du, talde Gipuzkoarrak. Hor Garziak aukera izan du, ez? Kontrola luzetxo atera zaio, gaina kontroli gabeko erremate batetik aukera bazaukan. Eta azkenean atzelari denbora eman dio. Lehen Pejino aukian zela esan dut, baina ez. 17 zenbakiarekin asko egin naiz. Hortxe atera du kornerra.
Erasoko jokoari asko emango dio ondo bidean, Barbaten jaiotako zen jokalariak ezkerra da, Las Palmasen urte asko egindako. Non dago nahi barre, presio egiten. Oso goian, Oso goia, oso. atzealdea aurreratuta, baloia bereskuratu presio bizkorra eginda, aurkaria estu hartuta, baina hori bai, jokoa behar badak egin landu gabe. Azkar jokatu, sakon. Sergio Álvarez, zelai erdia, Maloia, Toni Martínezek eraman. Izei, eraso ezkeraldean, Rebaj. Ondo Algeriarra atzetik Izei Hernandez azaldu da. Aurkari batek bidea itxi dio, Rebajekin bat egin, berriro ere Izei, eta ona atera du, errematea ere, aukerako baloia iritsi zaio Toni Martínezi eta ondo Joseba Bermejo, Oñatiarra. Gauzak ondo eginez, erdirak eta hon bat, falta egin du. Errematean, epaileak utzi indio atezainak hartu dulako baloia, eta bestela falta bitatuko zen. Joseba Bermejo esan dugu Oñatiarra, atezaina, ordezkoa hirugarren taldean aritu dena, eta hau guztia, talde nagusiko bien jokalariak aldi berean bi atezainak aste honetan min hartu dutelako. Eta hori gutxitan gertatzen da. Jon Mikel Magunagoitia eta Luis López lesio ezberdinak dira, baina hori da denboraldi aurrea hasteko modu aldrebesa, batez ere atezainekin. Bai, hor Luis Lópezen ikusi arazo handia izango duela. Bai, atza utzi du, at txikia, gainkarga du, biharretan Jonmi Magunagoitia atezain bikainak, zornotzarrak. Baina, klaro, berandu hasiko dute. Demoraldi aurrea eta bigarren taldeko atezaina gaur. Joseba Bermejo Oñatiarra ATP-an da. Erdirak eta Alabesek, Arbilak buruz ukitu du, ukabilez baloia zerura Bermejok eta azkenean doi baloia berreskuratu du Oñatin jaiotako atezainak, gaur bat zenbakiarekin. Atzetik jokatzen aterako da Jokin Aranbarriren taldea. Anaitz Arbila, kapitain lanetan. Markel Arana, denboraldi bikaina egin zuen Barakaldon. Hainbat jokalari, Eibarren kasuan lehenengo ref mailan, Alabesen bigarren mailan aritutakoak, Mirandes bezalako taldeetan eta zailduta iristen dira, normalean probetxuzko sesioak izaten dira. Bai, jendeak aprobetxatzen du, ez? Askotan, Palimazore bigarreko mailan aukerari izpalimauko zu jokatzeko, zu jokatu inberdezu. Garrantzitsua da, jokatzea. Eta hori oso garrantzitsua da, eta gauzak ondo egite balima ditu. Taldeak hori ikusten du eta gero aukera ematen dio, ez? Batez ere partida hauek hortarako die, holako jendeari aukerak emateko eta gero erakutsi behar gaitzerala, ez? Maila honi eusteko eta jokatzeko aukera daukazunean, maila hori ematen dizu. Sergio Álvarez, Markel Arana, eskuin atzelariak lagundu dio bidean, orain Sergio Kuberok jasoko du baloia, utzita ibili den jokari horietako bat, hainbat taldetan, eta joan zen demoraldian, talde nagusiko atea iriki, demoraldi bikaina egin zuen, eta dagoeneko egonkortuta dago eskuin jagala horretan. Barruti jo nahi orain Jokin Aranbarriren taldeak, alderatzea Koskik, ondo lehen ukituan, Toni Martínezek baloia Ander Gebarari utzi dio, baina bizkorra baritu da Eibar. Minutu honak, armaginak hasieran, erasoan atera da Alabes, eta pixkanaka bere jokoa egiten, talde Gipuzkoarra, talde armagina. Markel Arana, atzean Bermejo atezaina. Jokalarik aurreratuenak Alabesen, Mañas, eta Toni Martínez, luze jokatu du. Eibar taldeko atezainak, bat egin nahi zuen Jon Bautistarekin, Koski eta Bautista nor baino nor gehiago azkenean Finlandiarra baloia kanpora bidali du. Arrastotik sakea azkar, Eibarrek, Pejino, barrualdean da orain Kadizen jaiotako mutila. Besoarekin ukitu du. Nahuel Tenaliak, epaileak ez du ezitxorea dirazi, ez dago barrik. Ez dago barrik, segurazki hidratazio etenik ere ez. Honan, gaur,
antzinako futbola dugu hemen. Bai, Eta eskerrak. nola botatzen dugun falta. Bai, asko. Kontuko txapelketa ikustea, hor besterik ez dago, ez? Egia da, leku batzutan, bero handiak egin dituela eta gelditu garra zeola, ez dago besterik, baina beti ez dago gelditu garrian, ez? Dirua jokoan dago, eta Luze Ogonok kontrolona egin du Toni Martinezek. Ugonoba. Zelai erdian da orain baloia, Pablo Ibáñez, Xanet, Astigarragako mutila, arrobian ari dena, Oski, Finlandiarrak, Xanet Olaizi, pasea barrutik egin du, arrobiko beste jokalarirekin bat egiteko Izai Hernandezekin, Mañasek, Markel Arana estutu, luze, atera du baloia aurrera, ondo Ibar, presio ona egiten aldatuta dana, Egia da, entrenatzaile aldaketa datorla, baina baita ere, sistema aldaketa datoz, gauzak nola egiten diran, presioa goian eginez, baina presio gogorra, Hortxe arestian aipatutako jokaldia baloia mesoarekin ukitu du, Nahuel Tenaliak, baina jokoak aurrera jarraitu du. Toni Martinezek buruz jaitsi nahi zuen baloia, Sergio Alvarezeren aurrean, Izei nagusi, kanpotik, Rebaj, zartako eman dio baloiari, Sergio Alvarezek ukituta, kornerra alde izango du, talde arabarrak. Ozta mailari eusi zion esan du Ike Sánchez Floresen taldeak, 8. bigarren mailan, azken unera arte, igoera kanporaketak jokatzeko aukerekin Eibar, baina tamalez Leongo partida hartan kale eginda, aukera asko galdu zituen, baina Juanan bigarren maila izugarria da, beti goraipatu izan dugu, eta aurreko urtekoa izugarria, ze talde ziren ikusita eta ze lehia egon zen. Bai, sekulako izan zen. Baina bigarren maila olakoa da, azkeneko momentu arte, danak eporrokan sartu dute, batzuek ez jaisteko, beste batzuek iotzeko, beste batzuek play-offa jokatzeko, azkenean jokoan gauza asko daude, eta lehenengo bia bakarrik iotzen dira, eta play-offa jokatu behar dira, hor badaude, horre lau postu kanporaketak jokatzeko, behian ere lau jaisten dira, eta nik usten dut horrek ere beti borroka puntu batean ipintzi ditula danak, eta beti zehose dago jokoan, azkeneko jardunaldian beti goten da. Lehenengo mailan askotan erabakita goten da azkeneko jardunaldian dana, eta bigarren mailan sekula ez. 3 klub handi, igo dira, Racing, Santanderkoa, zenbat partida egin genizkien bigarren mailan, zuluan zeudela, baina futbolak beti aukerak ematen ditu gauzak ondo egin ezkero, eta Santander aldean okerreko bidea zuzendu dute, Coruñan ere bai, Deportibo onenen artean, eta Malaga, tradizio handiko kluba, eta ze lan ona egin duen Lorenek, bai. Bikaina, bigarren refen hartu zuen taldea, eta etxeko jokalariekin, pixka bat Zubietako modelo hori eraman zuen Malagara, eta beste behin, argi geratu da Arrobiak beti erantzuten duela, eta Malaga zulotik atera dute gazteek. Erne, Rebaj, behartuta iritsi da ondoko marrara, azkenean baloia atera dela iritzi dio epaileak, arrisku bizia zen, Ibarren aria inguruan. Rebak eskatzen duena arrazia dauka. Ez da iritsi bestea, falta indiolako besteak aurretik lurrera junta, eta claro. Luze joko du, Joseba Bermejok, Eibar taldeko atezainak. Sendo Koski, Finlandiarra, Kroaziako Istra taldetik, utzita etorri eta orain fitxatuta. Baina bitxia da, Istra taldeko kudeatzailea, Alabeseko kirol zuzendaria da. Sergio Fernández, bere garaian, lankidetzan hasi ziren, nolabait, Alabesen peko talde bada, eta Erne, aukera zen, Toni Martinez pausoz kontra harrapatu du, Mañasen bidalketa horrek, paseona zen, aukera ere bai, eta esan bezala Koski handik, Istratik etorri da, Alabesen baitan baitago.
Kroaziako taldea. Arrobia lantzeko bestera bada, Bai. beti esan izango Alavesen politika oso berezia dela alde horretatik. Bai, ez da ingo gauza bat ez. Espaldiko gauza bat da hori. Eta bueno, a ber, maila dauka, zentral ona danea, ala iruditzen zait zentral ona dela, gogorra da gainera. Eta ondo. Rebajek erdiratu, Anaitz Arbilak buruz atera, gero aldaratzea, Sergio Kuberok luzeago, Hugo García, Osasunaren Arrobian ibilitako mutila, Zitronikon jaioa, falta egin diote, Egaleko mutilari. Hortxen lehian zen, Nahuel Tenagiarekin, eta falta izan da Ibarren alde. Markel Arana, Sergio Kubero, Mungiako eskuina atzelaria. Egino orain, Egalez aldatuta. Bost denboraldi Las Palmasen, lehen mailan ere eskarmentua du. Garrantzitsua izateko fitxatu du Eibarrek aurten, kontuan hartuta azken denboraldietan joanan oso maila honean aritu den Jose Korpaz ez da izango. Bost denboraldi egin ditu, Albazeten arituko da datorren denboraldian, baina arrasto utzi du, Korpazek Eibarren. Bai, beti horregonda ez, beti langilea gauzak ondo egiten, taldeari asko mandio berak ez. Pasea barruti Xanetek, ezin baina baloia harrapatu, erasoan atera da Jon Mauna zelaia, falta nabarmena, zio txartelik erakutsi epaileak, Alaveseko jokalariari, alboko falta izango da, Abde Rebajek egin dio, falta hori, Algerian jaiotako erasoko futbolariak. Ezkerrez aterako du Pejinok, ezker fina du dotorea. Arean ipini, errematea izan da Jo Bautistarena, aurreratuta eta baliori gabe jokaldia. Aukietan mugimendua, hortxe Jokin Aramarirekin batera Andoni Azkargorta, aginduak emanez, Ike Sánchez Flores, lasaiago. Denboraldi amaieran, hain estu eta larri amaituta, Kikek esan zuen, hurrengo urterako erronka, lasaiago ibiltzea, eta hirugarren denboraldian, aurreko 10 bueltan edo, hitzoiek, potolo xamarra dira batzutan, jakin behar da zeta dela akazun, aukarien mailare bai, eta horixe da erronka, Kikek langa hori ipini du, aurtengo denboraldia lasaiago izatea, bere taldea lanean hasi berria, eta hori neurri handi batean fitxaketen baitan ere izango da. Mugimenduak egongo dira, bat baino gehiago. Bai, seguru. Oin etorriko da munduko txapelketa bukatu da, eta oin amendikan aurrea dana izango dira fitxaketakan, fitxaketak hemen. Pentsatzen Alavese berak egin dituela, Eibarrek aleginduko da gauzak egiten, eta denak aleginduko dira, ez, zergatik oin behar dute. Alaveseken ikusten dute aurreko denboraldian, momentu igorena, iaia bukaeran izan zen, ez? Puntu honak atera zituen, eta behar zituen partidua irabazi, eta azkeneko partidua iritsi zen ja, lasai iritsi zen, ez? Eta nik uste hori dela garrantzitsuenetako bat, ez? Eta aurten, lehenago lasaitzen den, ez? Horri begiratu behar dio, besterik ez dago, ez? Badakizu bakoitzak, talde bakoitzak ze jokalari ditun, ze maila daukan, nik uste dut hori kontuan hartu behar dela, ez? Eta borroka hortan egon da aurten ere, ez? Baina iruditzen aurretikan beste batzu badaudela, ikusiko dugu Racine, Deporrek, Malaga, ze maila daukaten, da bar, eta lasaiago bizitzeko, ez? Koski aipatu dugu, dagoeneko fitxatuta dagoela, Finlandiarra, eta beste fitxaketa atzo bertan gauzatu zen, Juanan. Zuietatik beste jokalari bat Alavesera, Mikel Rodríguez, oso denboraldi ona egin zuen Jonan Sotegirekin, Sansen, guridi joan da eta Zuietako beste bat, Gebararekin batera zelai erdi horretan, Mikel Rodríguez. Aukera polita da beretzat. Bai, berantzako, azkenean lehenengo taldean ezin bazuen egon, ja adinak ere zion usten, da ikusten dute
aukera ona dela, ez? Aukera ona da, zeratik itxetik gertu gainera, eta gainera lehenengo mailan jokatzeko aukera daukazu, itxet ja hortikan aurrean zure esku dagoela, ez? Gauzak ondo egitea, eta erakustea, prest zaudela edozen momentutan, taldean jokatzeko, ez? Eta, egia den, ez da, egia maila ona erakutsi zuela aurreko demoraldian Sanse, bigarrengo maila. Teknikoki jokalari polita, eta lehen mailan eskarmentua Mendizorrotzaldean izango du. Baloiarekin Koski. Eskuinean, Hugo Noboa, pase atzera, erdiko atzelarien artean, Ander Guevara, Xanet, pase abarrura, baloia kapitainarentzat, Guevara, Tenalia, Izei Hernandezek baloia kendu dio, bere ala berreskuratu Arabarrek, jokoa ezkeraldera bideratu dute Kike Sánchez Floresen jokalari Pablo Ibañezek bat egin du Abde Rebajekin, pase atzera, Izei, beste erdiraketa bat, Arrobiko jokalariak, jokaldia Nahuel Tenaliak amaitu du, lekutara baloia bidalita, jabetza, Armaginena orain. Aurreneko ordu erdia bete da, Biasterin, gutxean da markagailua, denboraldi aurreko aurreneko norgehiagoka dute, Alabesek eta Eibarrek, denboraldia aurrea, luzea izango da, Atletikek dagoeneko jokatu du bere aurreneko partida, ordu honetan bertan, Zubietan, Realda eta Racing, igo berria den taldea aurrez aurre, eta gainera bisita berezi batekin Sergio Canales, Realeko jokalarioia, gero Betisen eta Mexikon ere azken urteak eman da. Zubietara itzuli da gaur, eta Realean ere mugimenduak espero dira. Seguru. Egongo dirala, ez? Iruditzen zait talde hortatik beharra ikusten da, eta zer etortzen, baina bueno, ikusten dut taldeak erakutsi zuela aurreko demoraldian ere, taldea ondo moldatu zen, ez? Egia da, oain txaleta garda hauek eta ez daude, baina zei talde hortatik igual aukera bat eman behar Sanseko jokalari ere, horratzean badaude jokalari onak eta atzean jokatzeko, eta nola hasten den dena. Atletiken ere ikusmina, entrenatzaile berriarekin, Edin Terzic, Osasunan ere bai, Luis Miguel Ramisekin, Burgos utzi eta Iruñan arituko da. Tarragonan jaiotako entrenatzailea. Eibar lanean baloiarekin hemen, Biasterin. Ejinok atzerago Sergio Cubero. Bermejo. Sergio Álvarez. Markel Arana. Bermejo. Baloia jokatuz. Atzetik atera nahi du. Jokin Aranbarriren taldeak. Sergio Álvarez, ezkeraldean, Anaitz Arbila, bere aurretik Maguna Zelaia. Zelai erdiko marra gainetu Nafarrak, zabalean Maguna Zelaia. Pasea barrura. Sekuentzia luzeak lantzen. Talde Armagina, Pejino. Motz geratu zaio pasea. Rebajek eraman. Izeiren hanketan utzi du baloia. Motel Ander Guevara orain, ondo kendu dio baloia Bautistak, Pejino. Eibar barrutik. Ander Madariaga. Sergio Cubero, Mada, Pejino. Hortik eta nahi zuen baina azken ukituak. Ez dio hori egiten utzi baloia luze. Alabesen hanketan orain. Xanet. Koski. Xanet Olaiz. Astigarrakoak begirada luzatu pasea motzean. Pablo Hernández baloia kendu dio Sergio Álvarezek, buelta erdia ematen ez diote utzi. Gero Hugo Garziari. Izei da beste aldean, Alabesentzat. Hugo Noboarekin bat egin. Atzean Tenaglia, Koski eta Ander Guevara. Ikusiko dugu Ander Guevarak denboraldi honetan protagonismo handiagoa duen. Iaz, bizpairu partida titular bakarrik. Antonio Blancok maila handia erakutsi du.
Ez dakigu hain ze gertatuko den Kordobako jokalariarekin, baina hortxe ekarpen egin beharko du Ander Gebarak. Taldeko jokalari Gasteiztarrak. Rebaj, Mañas, ondo oso trebe, Markel Arana gaindituta, base atzera, indartsuegi, baina baloiarekin jarraituko du Alavese. Eraso eskuinaldean Hugo Noa. Erdiraketa ezkerrez, abantaila osoa du Kuberok, Pejin hori bultzaka da eta falta. Horixe adierazi du partidako epaileak. Jokoa etenda. Oskar de Marcos, Biasteriko futbol zelaian. Lehen aipatu dugu Edin Terzic, bada Oskar de Marcos. Biasteriko gizasemea. Entrenatzaile alemaniarraren lantaldean izango da. Lezaman. Sergio Álvarez. Bere ezkerrean Anaitz Arbila. Zenbat kilometro dituzten bi jokalari hauek. Jakon jokatu nahi izan du Asturiarrak. Pasea moztu eta eraso bidean Pablo Ibáñez. Zabalean Reba. Pablo Ibáñez berriro ere. Bere eskuinean Gebara. Atzean Koski, bere ezkerrean Xanet. Begirada luzatu, pasea berriro ere Barrutik. Lehen ukituan jarraipena emana izan dio jokaldiari Ibáñezek. Ondo estutu dute orain Jon Maguna Zelaia, Ander Gebarak eta Izeik. Badu erritmoa partida, Juanan. Bai, erritmoa, gaina ondo, ritmo ona dauka. Gauzak ondo egiten nahi dira bi taldeak, ikusten dute Eibarre aurre egiten dien nahi zaiola Alavesi. Oin izan dute aukera on bat. Erdiraketa niko erdiraketa izango zela pentatzen dut, ez jortiketa bat izango. Erdiraketa oso indartua izan da eta zigoten morarik eman inori erremate bat egiteko, baina bueno, hor Alavesek erakutsi du baita ere. Bueno, gauzak argi dauzkala zer egin behar dan, ez? Eta bueno, Eibar gustatzen ari zait, gauzak ondo egiten ari da. Baloia daukanean ere argi dauka zer egin behar duen. Entrenatzaileak nahi du gaina presioak gorago ematea, goian astea presio hori, eta ber, ondo moldatzen da. Azkar, bizi lehen zatia, azken txampan, sartu gara, Biasterin, bertako sari nagusia jokoan, Alavés, eta Eibar nor baino gehiago utzean da markagailua. Eskuine galdean, Kubero, Biakoak erdiratu, aukerako baloia, hor ez da fini bila Alavesen atzealdea, errematerako bi aukera, baina azkenean baloia kanpora atera da, kornerra alde, abagune ona izan du Jokin Aranbarriren taldea, hortxe. Erdiraketa oso ona zen, oso ona. Zelariak ez dute ikusi ere egin eta horrelariak ere ez. Errematerako prest, Hugo Garzia eta Jon Bautista ziren. Kornerra ateratzeko prest, Pejino. Eskarmentu handiko mutila. Ibarri asko mango dio honek. Babila da, baloiarekin ondo moldatzen den jokalari bat. Ez zait, behar zuela Ibarreko lako jokalari bat, ez? Bai, Las Palmasen azken urteetan Moleiro eta Pejino teknikoki nabarmendu izan dira, joan zen demoraldian. Las Palmas bigarren mailara jetxita, Eder Sarabiak eraman zuen utzita esera. Hortaz badu, eskarmentua zaildua da. Gorengo mailan Pejino, Barbaten Kadizen jaiotako mutila. Baloiarekin Sergio Álvarez. Arana, egalean Kubero, Mungiakoa. Atzera berriro. Markel Arana. Marco Moreno kanka egin du. Erdiko atzelari nagusia, joan zen demoraldian, nagusinetako Eibarren, Brasilgo ligara. Horrek Markel Aranari ateak zabaldu dizkio, besteak beste, Aritz Aranbarri ere hortxe da. Azpeitiarra aukian, eta Arbila barrura bota dute. Erne, Jon Bautista, jaurtiketa, ona zen, utxigatik kanpora atera da baloia. Ase batean galdu, presio, hor goian egitean presio horrek berriro irabaztea eman dio Ibarri baloia, eta hor aukera hona zokan, ez? Hortiketa egiteko modu leku bat zegoen, eta ez du ondo jo baloia kanpora bota du. Eibar ondo, gauzak ondo egiten, lasai, beste itxura bat, genuen itxura hori
pizka bat atzerago eta oain presio on bat egiten orgoian eta aurre egiten, alaz bat. Izei, Toni Martinez, Jon Bautistarena errepikatu du. Erantzun nahi izan dio, Murtzian jaiotako aurlariak. Garbi ikusi du, egin behar zeukela. Horrela tutazioan atezaina. Bola begiz jota du, Toni Martinezek. Bikaina bere denboraldia, 14 erdietsita bera eta Lukas Boieren artean, Alavesen gol gehienak egin zituzten. Lukas Boie gaur aukian da. Mark Larana, beste aldean kontrola ondo Hugo Garziak, barrutik Jon Bautista, eta ies egin dio barriak, Jesus Obon hori eta Rentxe iritsi da partidako aurreneko gola. Animatu dira, hasi dira, lehenengo Jon Bautista saiatu da urnetik min egiten, Toni Martinezek erantzun, eta bueltan berriro ere saiakera Jon Bautistak, eta hortxe, ezkerrez, baloia astindu, ezin izan dio, behar bezala erantzun jaurtik eta horri Jesus Obonok, eta oker horren ondorioz, errenta hartu du markagailuan Jokin Aranbarriren taldeak. Ondo ari da lehen zatian, Eibar. Bai, ondo, gauzak ondo egiten ari da. Hemen ezkerrakin eskubia da Bautista, baina ezkerrakin atea erreza basmatu dut egia da. Buenok baloi hori ezin du gutzik egin eta gutzik egin du, ez. Gutzik zaite eskoan zaukan baloia barrura juntzaiola. Eta Eibar bere lana ondo egiten eta partida irabazten. Hortxe kolpe hartu du Aranak. Loiun jaiotako mutila, Vitoriako kapitaina izandakoa, Eibarren filialean, Barakaldon utzita, iragan sasoian, eta atzera berriro ere Eibarraldean talde nagusian izango du aukera, denboraldi honetan. Koski, Xanet, pasea barrura, Ander Guevara, atzean Nahuel Tenaglia, Hugo Novoa kanpoaldean, Tenaglia berriro ere, pasea barrutik, Toni Martinez, ondo auxilio baloiari, Pablo Ibáñez, Guevara, pasea motz, Ekinok moztu, baina bueltan da baloia Alavesentzat. Xanet, Koski, Jesus Obono, Linea ekuatorialeko atezaina, Euskaldun Petoa, Anaitz Arbila, Hugo Garziak atzera, Arbila kapitaina eta Bermejo. Gaur, Eibarren atepean, Arana, Mainasek ez dutzeko keinu egin, baina lasai antzean, Kike Sánchez Floresen jokalariak, gehiegi estutu gabe, horretan zorrotza bari da, Eibar aurrealdean. Aukera duen bakoitzean, ez du hartzen ari da Alaves, orain erasoan ateratzeko aukera, Pejinoren bitartez pase dotorea, arean bakarrik utzi du Jon Bautista, hortxe penalti puntu ingurura azaldu da Hugo García, berriro ere hortzak erakutsi ditu Jokin Aranbarriren taldeak. Taldea ondo dago, gauzak ondo egiten, ausarta, sensazio onak erakusten ditu Ibarrek. Jendea gustora ongo da. Egiten nahi ez emaitzagatik bakarri baizik eta ikusten nahi danan taldeak egiten du lanagatik. Denboraldi aurrea hasi berria, itxura ona du Eibarrek. Lan koherenteare egiten ari dira, zuzendaritzatik, kirol zuzendaritzatik, jokalari perfilak aukeratzerako orduan, jokatzeko era baten alde, eta nahiko logikoa izaten ari da, alde horretatik Eibarren apustua azken denboraldietan. Baina San Josei kostazitzaion joan zen denboraldian, une batez bazibidien, kolokantzela, baina Leganesen partida hura irabazi zuenean, etxetik kanpo asko eta asko galdu ondoren, eta hortxe sekulako abia da hartu, eta gutxi falta izan zitzaion, eta
sartu izan balitz, zeraman dinamikarekin, igoerako kanporaketetan, erne Eibarrekin. Azkenean, hortxe, ertzertzean geratu zen, baina sensazio honekin amaitu denboraldia, kontratua berrituta ustekabean. Rayo Vallecanok eraman zuen, eta oso bitxia da, Rayo Vallecano bezalako talde batek entrenatzaile bat fitxatu eta etete klausula ordaintzea. Futbolean ere moda jarri da. Alabesen kasuan Coudet River Platera joan zenean, antzeko egin zuen talde argentinarrak eta horrela iritsi zen Kike Sánchez Flores Mendizorrotzara. Baina futbolaren moda berria dira. Bai, futbolean azkenean. Beti zerbait aldatzeko goten da, eta danak ondo ateratzen dira, ez? Entrenatzaile berritu zuen kontratua, kluak utzi zion gero, berrituta gero, baina tiroa irabazten zuelako. Bai, diru bat utzi zuen. Bai, eta bueno, danak irabazten ateratzen dira, ematen du, ez? Herriak eta Uonoboak buruz. Baloia ukitu area barruan, Aranak. Aldaratzea Ander Gepararen gana, eraso ezkeraldean, Reba. Algeriarrak erdirak eta ondo, Mark Larana. Autistak baloia jetxi, pasean oker, Izei. Ondo itxi diote bidea Arrobiko jokalariari. Eta lehen zatia amaitu da. Oscar de Marcos futbol zelaian. Anerietan bi taldeak. Gola lehen zatiaren ondarrean egin du Jon Bautistak armaginentzat, Jesus Ogunok kale egin, eta hor lortu du errenta Jokin Aranbarriren taldeak itxura ona. Eibartarrek lehen zati honetan, Alabesek lanean jarraitu beharko du. Trofeoa irabazi nahi badu hemen, Oscar de Marcos futbol zelaian. Gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara, esan bezala hutseta bat, Eibar nagusi aurreneko 45 minutuetan. Arratsaldeon berriro ere Biarzteritik aurki hasiko da Guardiako futbol sari nagusiaren bigarren zatia. Oscar de Marcos futbol zelaitik ari gara. Alabes eta Eibar nor baino nor gehiago hutseta bat. Armaginak nagusi lehen zatiaren ondarrean. Jon Bautistak erdietsitako golari esker. Bigarren zatia hasiko duten futbolariak berotze ariketak egiten. Esan behar da, Kike Sánchez Floresek talde osoa eraberrituko duela, 11 aldaketa, atezainatik hasi eta aurrealdeko puntaraino, eta ematen du Eibarrek ere antzeko zerbait egingo duela, atezainak alde batera utzita. Joseba Bermejok jarraituko du ATP-an, baina esango nuke beste futbolari guztiak berriak izango direla. Bigarren zatia hasteko. Horrek ere Juanan lana ez ditu bat ere errazten. Esaten ari ginen garai batean. Galtzetan ere zenbakia eramaten zutela futbolariek, orain honetan ez. Eta hortxe, Alabeseko berritasunak baditugu. Sibera izango da, Antonio Sibera. ATP-an, atezain titularra. Ligako 28 partidak jokatu zituen Alakantekoak. Joni Otto ere, eskuinatzelaria galiziarra. Hortxe izango da Selu Dialo, Protesoni, uruguaitarra, eta Jusi ezker atzelariarekin batera. Zelai erdian, Euskari lanetan, Antonio Blanco, 5. denboraldia du Alabesen, kapitain lanetan, 8 zenbakiarekin, Carla Saleña, Kataluniarra alboan izango du, eta gero Álvaro García, Ángel Pérez, bigarren itzulian, Carlos Vicentek Birminghamea alde egin zuenean, Hueskatik, Ángel Pérez, hau ere Zaragozan jaiotako jokalaria fitxatu zuen Alabesek eta bigarren zati polita egin zuen, eta erasuan Lucas Boye eta Mariano. Marzidudien Marianok Alabes utziko zuela, baina oraingoz hor segitzen du. Dominikar Errepublikako aurrelaria, eta gaur bigarren zatia jokatzeko aukera izango du 9 zenbakiarekin. Eibarren esan bezala
Joseba Bermejo atean. Atzealdean Aritz Aranbarri, azkoitiarra Jair, Cabo Verden jatorria duen futbolaria. Eta beste hainbat berritasun. Javier Marton ere, puntan, hogei zenbakiarekin. Jon Bautistaren leku hartuko du Nafarrak. Zelai erdian, jokoaren gidaritza. Aleix Garrido den, Kataluniarraren hanketan geratuko da Duarez. Eskuin hegalean berritasuna. Eta ezker hegalean Juan Bernat. Jokalari hau ospetsua da. Deigarria, bigarren itzulian fitxatu zuten. Valentziaren arrobitik irten. Bayern Münchea joan, Parisen ere aritu zen, Espainiako selekzioan debuta egindakoa. Lesioek zaildu dute bere bidea azken urteetan, baina hortxe, 24 zenbakiarekin Juan Bernat. Ezker atzelari, bigarren zati honetan Eibarren Aleix Garrido. Ipini du jokoan baloia, Jair Amador. Aleix Garrido, mutila handia da, Jair. Eta Joseba Bermejo. Ibai Asenjo ere 31 zenbakiarekin. Arrobiko mutila. Bigarren zati honetan da. Honan beste partida bat. Bai, ez daukaz ikusi lehenkoakin, Beste jokalari batzu danak aldatu dira. Eta beste partida bat ikusiko du. Hor ikusiko du, haber zein moldatzen den hobeto, aldaketa guztiak egin da gero. Bueno, lehenengo partida da, horre moraldikoa, eta txegeizki duitzen hori. Erasoan Alabez, korner alde izango du Kike Sánchez Floresen taldeak. Atera dute Arabarrek, erremate egiteko aukera, baina azkenean ez dira ondo moldatu aurrelariak, azkenean baloia Mariano kukitu du, atekosak izango da Eibarrentzat. Mariano eta Lucas Boye aurrealdean oso bestelako denboraldia egin zuten bi jokalari hauek. Mariano ona zetorren aspaldi ezagutu genuen Kastillan, Zidanen garaian, Juanan. Bai. 25 gol egin zituen denboraldi batean, horrek talde nagusiaren atea iriki zion une batez, eta gero Lyonen ere, 18 gol sartuta, atzera Real Madridera itzuli zen, eta hor urteak eman ditu jokatu gabe, gero Sevillan, esperientzia labur bat izan, eta Alavesek fitxatzea erabaki zuen, baina oraingoz ustela atera da esperientzia. Antonio Sibera. Atezainak baloia aurrera, Lucas Boye. Maika gol, joan demoraldian. Granadatik fitxatu ondoren. Lucas Boye, Alaina. Alainak ezkerrera. Euskarri lanetan Antonio Blanco. Álvaro García, eskuinean, Zelu Diallo, Protesoni. Adidudia urten, erdiko atzelari izango dela uruguaitarra. Berez, erdi alderako fitxatu zuten bere garaia, baina arazoak arazo, joan zen demoraldian gora bera asko. Alavesek atzealdean eta metro batzuk atzera egin du eta ikusi behar. Hortik segitzen duen, edo zelai erdira itzuliko den, hauxe. Gare batean Carlos Benavidez, eta orain Carlos Protesoni. Baina lehen esan dugu, Antonio Blancorena oso garrantzitsua da. Bai. Hor atea beti zabali dago, baina jokalari honi ustea oso garrantzitsua da. Ba, nik uste taldeak asko irabazten duela, ez bera zelaian egon da. Hori garbi erakusten du, ez esperientzia asko dauka, gauzak ondo egiten ditu, oso baloi gutxi galtzen du, eta lan ona egiten du, ez. Agindu egire bai, eta Alabesentzako jokalari garrantzitsu da. Sustraiak Gasteizen ditu aspaldi. Real Madriden arrobian trebatutako futbolaria. Kordoban jaioa. Eraso bidean. Alde Arabarra, albotik aterako du Kike Sánchez Floresen taldeak. Lasai dago partida ikusten. Entrenatzaile madrildarra. Zutik, aginduak eman eta eman Jokin Aranbarri.
aurten Eibar zuzenduko du entrenatzaile azkoitiarrak. Eraso ezker aldean Aleña. Kanpo aldetik erdiratzeko aukera. Hortze Jusi, hau ere Kastillan ibilia Real Madrilen filialean. Oto, barrualdean Antonio Blanco. Bueltardia eman. Boni Otori baloia itzuli Protesoni. Pase aurrera, Bularrez. Kontrola egin nahi izan du Mariano. Baloia berreskuratu du Eibarrek. Aritz Aramarrik gora. Aduaresek ezin eraman. Eta azkenean, Garaile, Aleña, Alabesentzat. Álvaro García zen. Antonio Sibera. Oto. Galiziarrak sakon. Gain gainean Eibarko jokalariak. No. Presio ona egiten partida osoan. Álvaro García beste behin, bere aurretik Zelu Dialo mutila handia da. Aduares. Sakon jokatu nahi du Aduaresek. Erasoa ondo eraman du aurrera. Zazpi zenbakiak eta ondo ere defensa lanean. Aritzala, Aramarri, kapitain lanetan bigarren zati honetan. Ondo, goleko jokaldia zen, goleko jokaldia. Eta hor erdiraketa gona zen, barrik ondo, ondo. Kornerra aterako du, Aleñak. Bigarren demoraldia du Alabesen. Hortik Getafen ibilia. Ezker fina du, ondo atera du kornerra, erremate egiteko prest. Zelu Dialo azaldu da. Eta ondo Joseba Bermejo. Eibar taldeko atezaina. Bigarren zatiko aurreneko minutuak, Biasterin, Utzeta bat. Eibar irabazten eta Kike Sánchez Florex. Eserita baina oraintxe bertan zutik Jose Luis Oltra. Eta hori bai fitxaketa bitxia. Alabesentzat. Kike Sánchez Floresen laguntzaile izango da urtetan, entrenatzailea nagusia izan dena. Eta urrun joan gabe, Huesca zuzendu zuen joan zen denboraldia, lehen mailan ere ibilia, Valentziarra Jose Luis Oltra. Tandena egingo dute, Mendizorrotzan, datorren denboraldia. Jair. Lucas Boye, Mariano, Aleix Garridok eraman, patxada jarri nahi dio jokoari, Ripoldo jokalariak, Gironan jaioa, Aramarri. Presion handi bat egiten, Gainera oin bigarren zatian gaude, baina berria dira danak, eta presio dituko aukera hori ere bai. Eta iruditzen zaite taldea... Aktibatuago dago Bai. Bigarren zati honetan Alabez. Baina Ibarra ondo usten ari da, gauzak ondo egiten ari da. Kostatuko zaio, Alabezi, markagailuari buelta ematea. Arabarrek orain ozka egin nahi dute aurrealdean. Baloia alderik alde. Ezkerrean Jusi. Aleña barrutik. Oto. Jusi. Protesoni. Erediko atzelari. Jokoa egalera. Kontrol zaila zuen. Angel Perezek. Onik atera da Alabez azkenean Antonio Blanco, Lucas Boye. Osona da horretan. Bizkarra eman, baloia babestu eta arnasa jokoari. Jusi. Erdiraketa itxia, ondo kokatu da zegoen Bermejo. Hortxe amaitu da. Alabesen erasoa, beste Alabez badau. Bai, beste gauza bada, beste gauza batzuk erakusten ditu. Lucas Boye oso garrantzitu izan zen aurreko denbora handian, aurtengoan berdina izango da. Iruditzen zaite Ibarrek bigarrengo zati honetan, Ibarreko talde desberdina da. Talde desberdina, jokalari desberdina dira. Gehiago sofritzen ikusten dugu, baina presioa goian, oso goian. Eta presio ona egiten, eta beste Ibar bat ikusiko dugu aurtengo denboraldian. Ematen du. Hobea ikusiko dara, Aleix Garrido, jokalari bizia. Jokoa egalean. Bernat. Ezker atzelari baloia kendu diote Mariano. Angel Perez. Antonio Blancori aurre hartu dio Garridok. Bernat. Garrido, Aranbarri. Begira da luzatu. Jokoari pausa jarri.
Eta orain bizituko du Javier Marton, jetxida zela dira laguntzera, ezkerretik jo nahi du, Jokin Aranbarriren taldeak, Juan Bernat. Eraso ezker aldean, Eurirak eta alegina Erik Perezek egin du, Arrobiko beste mutila. Atxadaz baloi aurkitzen, Armaginak, Jair. Bernat. Aleix Garrido barrutik. Aritz Aranbarri, Aduares. Hortxe, ataka batean Eibarko jokalaria, baloia galdu. Zelu dialokatzera, Protesoni. Berezkerrean Joni Oto. Jusi du aurretik. Erdialdean laguntza Antonio Blanco eman dio, buelta erdia eman. Dotores Txiandiz. Aloia galera Jusi. Aleña. Jokalari dinamikoa, bere aurretik. Eta barrutik orain. Egaleko Joni Oto. Pazientziakin, lasaitasun handiakin, pazientzia erakutziz. Alabezik nahi du baloi jabetzea izatea eta arrisku gutxi hartzea, ez? Eta momentuz hori ikusten dugu biharko zandi honetan. Baina Eibar ondo, defensako lan hona eginez, behartuz Alabesi olako jokaldietan, utzak egiteko eta presio ona, Alabez baloiakin dago, baina aukera lortzea benetan zaila dauka. Eibar defensako lan hon batekin ikusten egia. Baloia Eibartarrek dute. Atazein eranketan eta hortxe Eskozia Labrabako kideak, beti bezain alaitzu. Eta zoriondu beharra daukagu. Jarraitzaile taldea 25 urte bete ditu. Eskozia Labrabak beti Eibarrekin futbol zelai guztietan. Leku guztietan azaltzen dira. Garai bateko bombonera ospetsuaren lekuko hartu zuten eta hortxe Eibar auspotzen 52 jardunaldietan. 22 talde, bigarren mailan, beste behin. Denboraldirik luzeena da, Hypermotion txapelketa. Jair Amador, ataka batean Mariano. Aldaratzea, baloia Protesoniren gana, Antonio Blanco, Ángel Pérez. Blanco, Eibar ondo paratuta atzean, orain okertu egin da Antonio Blanco, kontraesan aterako da, talde Armagina, pasea barrura, Javi Marton, Erik Pérez, Aleix Garrido, barrutik jokatu nahi du Jokin Aranbarriren taldea, baina baloia Alabesek bereskuratu, Lucas Boye, ezinezkoan da. Argentinarrari baloia kentzea baldin eta ezpadiote falta egiten, hori gertatu da. Baloia Arabarrek dute, eta ezkeregaletik gorako bidea hartu nahi du Joni Otok. Pasea Protesonirentzat, Álvaro García atzera, Antonio Sibera. Atezain Arguze, gain gainean zuen Aranbarri Marianok. Aranbarri, kapitain lanetan. Aritz Aranbarri, Realean ibilia, Leganesen ere. Eibarrera iritsi aurretik. Bigon egin zuen debuta. Realarekin, oso gogoan dut. Bat eta lau. Partida hura irabazi zuen, demoraldi ona. Realak, orduko hartan. Zelai erdian, Erik Pérez, atzean Jair. Hau Zaragozatik eraman zuten, ikusi Zaragozan unden, Bai, txaketa hona induten, Eibarrek honekin. Azken tokian amaitu eta lehenengo refen. Inoiz ez du ikusi Zaragoza. Futbol profesionaletik kanpo. Ibai Gomez entrenatzaile lanetan, eta Ander Herrera fitxatu dute. Futbolak zenbat gulta emate dituen. Ander Herrerak erabaki du lehen ref maila jokatzen.
izan zuen bigarren mailan jokatzeko aukera Zaragozarekin, uko egin zion, eta orain, lehenengo horrez mailan bai. Eta Zaragoza, Huesca ere ez dira egokitu euskal taldeen multzoan. Aurten, Mendebalde eta ekialde artean zabaldu dute, ez iparralde eta hegoalde artean bi multzoiek, eta Zaragoza, Huesca, besteak beste, ez dira euskal taldeen aurka arituko. Mirandes, Leones eta horiek egongo dira. Real Unión, Barakaldo, Bilbao Athletic, Arenas, txapelketa polita interesgarri izango da. Alabez, baloiarekin, Sibera, Oto. Baloia bai, baina Ibarren nahi duen lekuan eukitzen du baloia, bakarrik, Bai. Hor garbi ikusten da Ibarrek egiten presio hori, benetan hori pasatzea oso zaila dela, ez? Eta ondo landuta daudena. Erdirak eta aldaratzea Protesonik, eta berriro ere, falta bere alde, Lucas Boye. Granadatik fitxatu zuen, Alabesek, gol proportzio bikaina, jokatutako partiduak aintzat hartuta, azken txampan min hartuta izan zen, eta aipatu zen, Toni Martinez, beste aurrelaria, mundialera joango ote zen. Hautagaien artean ageri zen. Aurrelari gisa gero Zeltako jokalaria eraman zuten. Dagoeneko debuta egin du Panda ospetsuak. Baina Toni Martinez hortxe izan zen, hortxe Lucas Boye hor pozukitu du baloia. Azkenean kornerra saiestu du, Eibarrek erasoan jarraituko du Kike Sánchez Floresen taldeak. Baloiak indabil, Alabez, momentu askotan, minutu askotan, baina areatik kanpo beti, ez? Eta usi beharra ber. Jusik erdirak eta ona ere Lucas Boyeren errematea eta zer esanik ez, Joseba Bermejoren erantzuna. Bai, hor aukera on bat, ez? Erdirak eta gaina berta inda dago, ez? Nahi zuen lekura indu. Eta erremate hona da, eta esainak ondo urrundu. Egia da, Eibarri asko gustatzen zaiola oain aukera bat sortzea. Atze gelditu egin duen orain, Bermejo. Aurreneko partida du, Eibarrekin gogora dezagun. Talde nagusiko bi atezainak min hartuta daudela. Aste honetan bertan. Jon Mikel Magunagoitia eta Luis López. Urren ez urren. Bigarren taldeko atezainari da. Nagusiekin gaur. Hirugarren taldean aritu dena ordezkoa. Jair. Bermejo. Lerro aurreratuta Alabesek. Boian Lucas Boye alde batetik, Mariano bestetik. Ondo atera dute baloia Armaginek. Marton. Iskin egin dio Protesoniri. Gorputzarekin ederki jokatu du. Eraso ezker aldean Aduarez. Ari hartzen guruan sakon jokatu nahi izan du, baina barru aldea ondo itxi diote Aduarezi, eta orain erantzuna erasoan Alabesek, Lucas Boye. Mugimendua bikaina, pasa luze xamarra, ez da gutxi batik Mariano iritsi. Joko volumen handia dauka, ez da goregilea bakarrik, Lucas Boye. Ez, Lucas Boye asko maten diotaldeari, ez. Erdira etortzen danean ere baloi gutxi galtzen du, baloi honak ibitzen ditu goian, iruditzen zaite. Honek ere, demoraldi hondia intzutela, aurreko demoraldian, ez. Taldea hor goian egoteko. Baloia Martonen gana zikoan. Azkar berreskuratu du Alabesek. Carlos Protesoni. Egalean Zabalik eskuinean Angel Perez, baina motzean jokatu du. Auraro Garziarekin, Joni Oto, ezkerrean Jusi. Pase aurrera, Mariano eta Aritz Aranbarri. Leian leia bizia. Keinu polita egin du, Mariano. Oso trebe, Aranbarriren aurrean. Paseatzera, zeldu dialoga azaldu da hor. Hortik eta egitera. Bizi partida bigarren zati honetan. Italdeak erazoan, ritmo handiz.
Protesonik baloia berreskuratu. Alabesentzat, Zelu Diallo, Lucas Boye. Kanpotik Angel Pérez. Zelu Diallo, Álvaro García eta Joni Otto. Gauza gona ikusten egia, Eibar defensako lan hona egiten, ondo kokatuta, benetan zaila da, hor min egitea. Eta Alabesekin nahi du, ja beste ritmo bat ipini dio partiduari, baloia berea da. Baina ez du aurkitzen, zirrikitoren bat baloio mazartzeko goian non jokalari horiei, eta, bueno, hori ere, Eibarren aldekoa da, Eibarren defensako lan hona egiten nahi. Badituzte utxuneak gaur, Armaginek, bi atezainak aipatu ditu, baina Join, Mariano, eta gola, berdintzeko gola, zuloa aurkitu du erraz, eta Mariano, antzen denboraldian, ligan ez zuen golik egin, ondo hasi du denboraldian. Horrek denboraldian ikusten dut, hemen berak intzelo baita. Denboraldia horreko jokalaria. Bai. Alaina oso ondo. Paseo zoragarria da, jokos kanporik ez dago, ondo bukatzen du. Aritze. Aranbarriri bizkarra harrapatu, eta hortxe. Dominikar Errepublikan sustraiak dituen futbolariak, Real Madrilen hazitakoa, Lyonen ere oso urte hona eginda, azken denboraldietan, gainbeheran, baina Alabesek fitxatzea erabaki zuen joan zen denboraldian, ezer gutxi eginda, hemen jarraitzen du, eta gaur ere denboraldi aurrean iaz bezala gola. Bana markagailua bi asterin. Esaten ari ginen Usuneak Eibarren ere, bi atezainak kenduta Peruno Askoain, Lander Olaetxea, erdilaria, Iban Gil, fitxaketa berria, datorren astetik aurrera izango da lanean taldearekin, Jon Guruzeta ere, min hartuta dago, eta Odei Arriaga, Arrobiko eskeratzelaria, aste honetan, Mirandesera utzita bidari dute. Hortxe Jokin Aranbarri, Beñat San Joseren leku hartu duen entrenatzailea. Bigarren zatiaren erdialdean gara biasterin, haizea bada bai, Juana. Bai. Bero, etorri ganean batezun bero handia egiten zuela, baina ez, oin ondo dago, eguraldia harra dago, ez dago, kostan bezalako eguraldia ez. Oso trebe Angel Pérez, pase atzera, Jusi, Aranbarrik ukitu, bigarren gola eragotzi du, Otto, Joni Otto, hau jaten du jote, Duares, horrela bota uterasoko jokalaria falta Ibarren alde. Alabes hobeto orain, erasoan arriskutsu Kike Sánchez Floresen taldea. Oini barri gehiago kostantzaile baloia ukitzea, nik uste Alabesek horrela oso hundi bat eman duela. Baloia daukanean ere leku honak aurkitzen ditu, erdirak eta honak, erremate honak egin dituzte, eta Ibarrik asko kostatzen zen, lehenengo zatien baino gehiago, ez? Alde batetik logikoa da, ez? Marton, ikusin onden, aurrelaria. Aranbarri, Bermejo. Ez du baloia aurrera bidali, motzean jokatu eta atzetik trebetasun handiz, atera nahi zuen, talde Armaginak, pasea ustela, baloia Antonio Blancok berreskuratu du Alabesentzat. Bere bizkarrean Joni Otto, hegaleko jokalaria, orain barrutik ari da. Barruan behar orain. Bai, taldeak hala eskatzen du, eta ondo bidean fitxaketak bereziki hor ere iritsiko dira, gero Facundo Garcesen kasua ere aipatu du. Aipatu nahi genuen lehen zatian, pasaporte falsuen afero horretan, urtebeteko zigorra betetzen ari da. Lau bete zituen, gero tasak kautelarra eman, behin-behinekoa, berriro zigortu zuten, edo behartu urtea betetzera, martxoaren 5 aurrera, kontuak atera eta azarorako egon beharko litzateke berriro ere, taldean, jokatzeko moduan, lehen debekua zuen entrenatzeko eta jokatzeko, baina tasak entrenatu eta jokatu adizkinantzazko partidetan baimena eman dio.
Baina ze salsak futbolean, halako batean, zurea ez den herrialde batean, bitartekariak esan selekzioarekin joka dezakezula, eta gero odokiak ordainetan. Aitona hangoa ote zen, gero ezetz, FIFak, aspaldi Italian ere horrelako naste borrasti izan zen, eta gero zigorrak gogorrak izaten dira, eta Facundo Garcés, erdiko atzelari, eta ondo ari zen, jokatzen hasi zenean, baina horrek burua uste handiak sortu zizkion ligaren azken txampan talde arabarrai. Zelu Diallo, Protesoni, Álvaro García, Joni Otto, Diallo berriro ere. Álvaro García, pase barrutik, ondo Jair Amador, Aduares, pase Aleix Garridok eman dio, keinua, jautiketa, ondo Joni Otto, lurrera birritan, Aduares, hor ez da ezer, Jusik, atera du baloia. Joni Otto, Galiziarra, beste aldean Protesoni, Liga Getaferen aurka hasiko du etxean Mendizorrotzan. Gainera, denboraldiko aurreko partida izango da. Aurreko partida ofiziala. Alavés eta Getaferen artekoa. Jose Bordalasek Getafen jarraituko du aurten ere. Eta Ibari dagokionez, lo berria den Tenerife, beste historiko bat, profesionalera itzulita, Ipuruan zabalduko du denboraldia. Esan daiteke Ibar egonkortuta dagoela bigarren mailan, eta ez da gutxi, Bai. 7 urte lehen mailan, eta horrek balio izan dio beste bide bikaina egin, eta ondare oso ona lortzeko. Areitioko kiroliria hor dago, izugarria da. Denek esate dute lehen mailan leku gutxi daude horrelakoak lan egiteko. Eta aste honetan bertan bigarren eraikina zabaldu dute, eta bai lehenengo taldean, neska eta mutilena, arrobiko taldeak pozez oratzen horrelako lan balditzak izateagatik. 6. demoraldia izango du bigarren mailan. Eibarrek, Merita handia dauka. bai, eta urrun geratzen dira, garai batean asko baloratzen zen bigarren mailan egon zen, 18 urte haietan, Ja. Alfonso Arasoainekin igo zirenean, arrobiko hamarkadaren bukaeran, eta zezaila zen bidea egitea egin zuten etxeko jokalariekin gehien bat, eta haiei esker, neurri handi batean Eibar dena da. Lehen mailara igo, Gaizka Garitanorekin, gero Mendilibarrekin ere bai, Erne, Mariano, bigarren ate joka, eta kanpora, haze aukera izan duen Marianok, bigarren egiteko. Jokaldia ikusteko da, nun hasi den, Bai. Jokaldia arean. Siberak atera du baloia, Siberak atera du baloia, Ibarre presioa itea junda, ez du asmatu lehenengoan, eta bitu nun bukatuan, eta bukatuan. Zarea ikutu du, baina kanpotik. Dotorea Alavesen jokaldia, amaiera ez da hain fina izan, Marianoren eskutik, baina gehiago da orain erasoan. Kike Sánchez Floresen taldea. Luze Eibarrek orain, eta aldaketa gehiago. Armaginek beste bi, sartuko dituzte Javi Martínez da bat, 8 zenbakiarekin, Lumbreras. eta bestea, bai, Carlos Lumbreras, Osasuna promesa zen, azken bide moraldiak egin ditu. 21 urte, Korritxoen golegilea izandakoa, Sesman jaioa. Arrobirako fitxatu dute. Hortxe Javi Martínez. Hau ere Taxoaren trebatua. Sorian jaioa, utzita izan eta gero, Eibarren lekua hartu nahian. Martonek baloia galdu duzela erdian, alaina. Lucas Boye, egalean Ángel Pérez, Zaragozakoak erdirak eta luzegia izan da, beste aldean Jusi, azaldu da ezkeratzelari erdirak eta arriskutsua. Hortxe estu Eibar orain atzealdean, Protesoni ondo,
Ángel Pérez. Ezin baloia aurrera eraman. Eta falta. Eskuinebaleko jokalariari falta dirazi dio partidako epaileak. Aurki iritsiko gara, neurketako azken ordu laurdenera. Aldaketa gehiago ere izango dira. Normalean. Goia eskuine galera. Álvaro Rodríguez ekukitu du. Jokalari veteranoa. Alabesentzat erasoa Joni Otok. Hasiko du atzealdean. Álvaro. Protesoni. Diallo. Ángel Pérez. Carlos Vicenteren lekua hartu zuen eta oso ondo, Hueskako jokalaria. Golak eginda gainera. Beste puntutxo bat eman zion taldeari, bai. Fitxaketa ona egin zuen hor, lehen ukituan, Ángel Pérezek, Xeldi Diallorekin bat egin, baina itzulera ez da ona izan. Eta orain, aldaketa Alabesek egingo du. Hortxe, Xelu Diallo berdegunea utzi. Eta Mikel Rodríguez. Realak fitxatu berri duen jokalaria zelairatu da. Hoi deigarria da, ja entrenatu gabe. Atzo aurkeztu zuten. Eta lehen aipatu dugu, jokalari teknikoki polita da, lana emango dio nortasuna ere badu. Baina ez dut uste guri diren perfil petoa denik. Mikel Rodríguez, Juana. Ez, guri nik ustean dut teknikokita gauzak ondo egitezten makalagoa zen, baina buruz ero ondo zijoan. Honek beste punto gotxoa dauka, honek puntarriko lanak betetzeko gai da, ondo iristen da areara, baita ere. Horre Euskarriaren inguruan jokatzeko jokalaria proposa dela. 24 urte, Getarian jaioa, 2 gol egin zituen Sanserekin bigarren mailan, eta bitxia 2 gol horietako bat, 2 gol horietatik bat, barkatu, Ipuruan egin zuen, Eibarren aurka, lehen itzulian. Javi Marton, borrokalari, baina Antonio Blanco eraman, epaileak ukitu eta baloia lurrera Alabesentzat. Joni Oto. Jusi da, ezkerraldean. Oto Aliziarra. Pase aurrera. Sakon jokatzea erabaki du Jusik eta falta nabarmena egin du ezker atzelariak. Nabarmena ez dakizan, nola eroriten ikusita, ez dakipa. Oskar Carrasco bota du. Bueno, mutila handia da, Oskar Carrasco. Jusi ez hainbeste. Bultzakada batean ematen dio baina. Bermejo atezaina, editu honak egin ditu bigarren zatian, eta Jokin Aranbarri. Berak zuzenduko du Eibar, bigarren mailan aurtengo demoraldian. Beñat San Josenen ordez. Javi Martínez edukitu, Adu Ares, Javi Martínez, Aranbarri. Kapitainak motzean, Javi Martínezekin bat egin du, atzean Jair. Atzean leku hartuta Alabes, pase ustela orain, Alvarok, Jair, Javi Martínez, Ondo, atera da hortik, Aleix Garrido, eta falta. Falta egin diote. Carlos Lumbreras izelairatu berria den, aurrelari nafarrari, Aritz Aranbarri, Javi Martínez, bere atzean, erdirak eta ona, erremate egiteko prest hortxe zen Javi Marton, baina protesonik arrisko horrundu du, horpoz. Kontrarasoa bizitu nahi izan du hor Lukas Goiek, baina baloia Jair Amadorrek harrapatu, astindu galanta eman dio, ondoriorik gabe amaitu da jokaldia. Partidaren ondarrean gara.
10 minutu, luzapena, gogoratu berdinketa baldin badago penaltiak izango direla. Hemen trofeoa jokoan baitago. Erne, Javi Martinezek golpe eman dio Jusiri eta partidako aurreneko txartel horia ikusi du. Eibar taldeko erdilariak. Jokoa eten da, Oskar de Marcos futbol zelaian. Eguzkiak ies egin du. Ilu Navarra da hemen, Biasterin, giro bikaina, eta jende asko hurbildu da. Lukas Boyek. Bularrez gaitxu du baloia, orain zerura bidali Eibarrek. Erne Eduarez. Kontrola. Ondo utzi dio Joni Otok. Aliziarra nagusi. Ez da egin da joan. Arriskutsua egin duena. Bain kontuz. Siberak aurrera. Horkutzarekin keinu ona egin du Marianok. Zeresanik ez Lukas Boyek. Marian hori ez dio bota jokoz kanpo sartu delako, Eibar ondo hor, aurrera poso bat eman duelako, atzean ez dute atzea egin, eta gero pasea ez da hona izan, baina bueno, hor garbi erakutsi du kontrarasorako prest zegoela, baloia nuntzegoen atezaina zeukan baloi hori, eta Eibarrek arriskoa hartzen du, presio egiten duenean, atzean buruz burukoak gelditzen dira, eta hor arazoa dago. Jair. Baloia atzera. Alabesek albotik aterako du. Protesoni. Álvaro Rodríguez. Sibera. Zelai erritik atzera egin du. Antonio Blanco. Jokoa bideratzen laguntzera. Orain pasea luzea. Eibarrek berreskuratu Javi Martinez. Horkutza sartu dio. Blancok. Aranbarri. Javi Martinez. Pasea motz. Ondo Lukas Boye. Orain jokaldia bizitu nahi du Alainak. Mikel Rodríguez. Iritsi berria den futbolaria. Ondo. Álvaro. Hegaleko futbolaria sakon jokatu. Pasea luze xamar aurre hartu du. Siberak eta jokoz kanpo. Aurreratuta Eibar taldeko jokalaria. Gauza hona daukara partidua baita ere, aldaketak indaba ritmo hona dauka, ez lehenengo zatian ere bai, ritmo honak izan du partidua, bigarren zatian ere bai. Alde batetik logikoa da, ez, egatik pitaldeak aldaketa guztiak egin dituzte, beste amaikako bat atera dute, eta horrek ritmo on batean jarraitzea ematen du, ez. Boie, Jusiren laguntza. Ezker galetik azaldu da Manoko Arra, erdirak eta ona. Eta ez du gutxigatik, erremate egin Mikel Rodríguezek. Aurreneko aukera izan du Getaiarrak. Ondo iristen da jokalari da, hor beti. Zensekin ere bai, horako jokaldietan, beti hor gertu. Ondo itodu Alabesek Eibar, Lukas Boye. Hor pozitudina izan dio baloia Alainak. Pasea Álvaro Rodríguezek moztu, jokoz kanpotik zedoren Lukas Boye, baloia pasatzen utzi, eta Jairrek eramango du. Javi Martinez. Soriakoak luze. Pasea fin. Eraso ezkere galean, Erik Pérez. Marton. Erik. Bi aurkari zinguratuta. Jaurketa ona da. Azken unean, ez du behar bezalako kurpide hartu, baina oso gutxigatik. Ondo ikusi dugu. Ez du bigarrena, bai, ez du bigarren erdietzi. Hortik eta ikusgarria izan da. Erik Perezena. Bueno, beste gauza bat gehiago, ez Eibarrek erakusten du, jende jokalari gazteak ere hor daudela, prest daudela oso momentutan jokatzeko. Eta hori oso garrantzitsua da taldearentzat. Jair. Álvaro Rodríguez zuen ezkerrea, baina atzera begiratu eta hortxe atezaina azaldu da, Bermejo, Oñatiarrak luze.
Pizkarrez, baloia babestu nahi zuen Martonek, Otok eraman. Eskuinean, Angel Perez, bigarren gola nahi du Alaves Egerne, Aleña, pase atzera, Mikel Rodríguez, bigarren areginak eta jarrak, baloia zerura bidali du. Eibarrek, orain goian estutzen, lerro guztiak aurreratuta, Kike Sánchez Floresen taldeak, Arnasa, eskuin aldetik, hartu nahi du, alde Armaginak. Azkenean, pase luzea egin du. Bermejo, azkar berreskuratzen ari da baloia. Alaves, Jair Amadorrek ukitu eta orain pausa jarriko dio jokoari behar du. Eibarrek, Arnaz estuka azken minutuetan Alaves ondo estutzen ari delako. 5 minutu neurketa amaitzeko. Partion bat ikusten egia, gustatzen nahi zizkit, bai bat eta bestea, Ondo ari dira lanean Alaves eta Eibar. Hasi berriak, egun gutxi entrenatzen, hauxe dute. Demoraldi aurreko aurreneko norgehiagoka, Erne. Urrunetik ustekaben harrapatu nahi izan du Bermejo Antonio Blancok. Bizkor aritu da. Atezain oinatiarra. Garridok pase ustela, Mikel Rodríguez, Aleña, bere horretik Boye. Lukas Boyek baloiari utzi. Bi aurkariak atzean utzi. Aduaresek eraman, Eibarrentzat. Javi Martínez. Protesonik babestuko du baloia. Arabarrentzat, Siberari eman. Eta honek, Álvaro Garziaren hanketan utzi du. Egaldean, Ángel Pérez. Zelai erdian Euskari nagusia. Antonio Blanco. Joni Otto. Zelai erdian, Zuloa espazioa ondo baliatu Mikel Rodríguezek, oraintxe erremate tokira azaldu, erdirak eta Jusik egingo du. Hortxe Lukas Boye, atzetik iritsi, baloia atzean geratu zaio eta erantzuna Eibarrek, Marton, baloia pasatzen utzi, eta hortxe izan du partida irabazteko aukera Carlos Lumbrerasek. Polita egina izan du dotorea, baloia gozo-gozo Siberaren gainetik eraman, baina ondo Alaveseko atezaina. Bai, hor aukera hona izan du partida irabazita. Izateko ez, baina bueno, nik uste dut atezainak bere minutu badaukala, ez dela ate azpian egon, baizik eta atera indala berearen bila, eta horre nahi izan du atezainen gainetik pasa eta ez du asmatu ez atezaina ondo. Jusi, Mikel Rodríguez, mugikortasun handia erakusten ari da. Realeko jokalari hoia, pasea motz, atzera egina izan du. Martoni gana baloia, ondo Protesoni. 2 minutu neurketa amaitzeko. Berdinketa eta penaltiak ate joka hemen Biasterin. Uda honetan penalti asko ikusi ditugu. Bai, pila bat. Eta bihar agian ere bai. Ba, hor nun bait. Mundiala ere amaitzen. 2006-2027 demoraldiak ez duetenik, Bat bukatzear eta bestea dagoeneko hasita lanean behintzat bai. Talde guztiak. Hilabeten, Liga txapelketa hasteko. Ángel Pérez. Aurrera eraman nahi du baloia. Zaragozako mutilak. Bi aurkari zinguratuta. Eta kornerra behartuko du. Ba, hauxe izan daiteke. Neurketako azken aukera. Geldikako jokaldian izango du Kike Sánchez Floresen taldeak. Ni uste luzatu ere lehen usatean bezala ez du asko luzatuko. Igual batez. Hor, Jose Luis Oltra zutik, Kike Sánchez Floresen aukian. Atera du kornerra Alavesek. Taldekiden artean, elkari
enbaraz egin diote, erremate saiakera horretan, Eibarko jokalari batek baloia ukitu eta beste korner bat alde izango du alde Arabarrak. Hortxe, Álvaro eta Mariano errematerako aleginean eta azkenean beste aldetik atera beharko du orain Alavesek. Ezkerrak egingo du sakea. Jusik. Baloia langara. Hortxe izan du. Carlos Lumbreras lehenengo beste arean eta orain Jusik kornerra aterata Mariano. Marianok izan ditu beste bi abagune. Golaz aparte. Bete dira, Arauzko 80 minutuak. Eta golik ezean, penalti jaurtiketak izango dira. Bi asteriko futbol txapelketaren 24. ekitaldia erabakitzeko. Ezkerretik pasea Jusik barrura, Oto. Aduarez. Eskuinetik. Sakon, Marton, bai, bakar geratu da Siberaren aurrean, baina aurrera zegoen aurrelari Nafarra, eta hortxe galdu du gola egiteko aukera. Minutu bat luze dagoeneko bigarren zatiak eta horixe luzatu du. 91 minutu jokatu dira. Óscar de Marcos. 1, Sociedad Deportiva Eibar 1. Vamos con los penaltis. Para dirigir a este campeón del 24 trofeo Villa de la Guardia aquí en el municipal de Óscar de Marcos. Bigarren zatirako Alavesek 11 jokalariak aldatu ditu talde berria zerairatze erabaki du Kike Sánchez Flores entrenatzaileak. Eibarrek 9 aldaketa, Bermejo Atezaina eta Mauna Zelaia kenduta beste guztiak berriak izan dira, eta oro har Joanan sentsazionak, gauza politak ikusi ditugu, taldeak oraindik ez daude osatuta, jokalari batzuk oraindik taldeak utziko dituzte, fitxaketa berriak ere iritsiko dira, hilabete demoraldi hasteko esan bezala, eta orain, ikusi dugu, azkar jaurtitzen dituzten penaltiak, Bosna, eta Garrailearen zain. Hain uste partidu bat ikusi gula, Biak ondo gauza desberdina ikusi ditu, bai Alavesenak eta bai Eibarrenak. Eibarrena batez ere nabarmena izan da, presiogo talde guztiak goian, baloia atzetik atera behar zuenean Alavesek, eta horre presio horrek gauza asko mandizkiola. Ondo egin behar da hori bai, atzean bestela arrasak izaten dialako, baina iruditzen zait aurrera pauso bat eman duela Eibarrek bere jokoan, da guztietan Alavesek ahalegindu da baloi jabetzarekin partidu aurrera ateratzen. Eta aukerak izan dituzte bai batak eta bai beste partiduak beste izango erabakitzeko, baina markailuan aurretik ipintzeko bai, ez? Eta bueno, partidu on bat ikusi dugu, gero kausa on bat izan da, ritmo handia izan duela partiduak, zergatik, bi talde jokatuko duelako, ez da talde bakoitzean, ez lehenengo zatia 11ko batek, bigarrengo zatia beste 11ko batek, eta horrek ere bizitasun gehiago ematen dio partiduaren jokoari, ez da nik uste ondo gondela partidu. Maila ezberdinetan ari dira, baina aldea ez da handia. Gaur Eibar ondo, Eibar bigarren mailako talde ona da, kanporaketak jokatzeko oso gertu geratu zen, atzetik aurrera denboraldia eginda, kostazitzaion batez ere etxetik kanpo, baina bigarren itzulian Eibarren betiko nortasuna erakutsi zuen Beñat San Joserekin, berak jarraitu behar zuen proiektuarekin, baina azken unean Eibarrekin kontratua berritu eta Rayo Vallecanoren aukera sortu zitzaion, etete klausula ordaindu, talde madrildarrak eta Jokin Aranbarri, Azkoitiarra, aurretik Eibarren Arrobian ibilitako entrenatzailea azken boladan Lezaman Bilbao Athletic zuzentzen, berak gidatuko du, hemendik aurrera
Eibarren talde nagusia, Harrobiko jokalari denak ezagutzen ditu, eta esan bezala bi fitxaketa dagoeneko, Mikel Rodríguezek debuta egin du, azken minutu honak eskenita. Garbi erakutsi du zertarako karri duten, eta zertarako dagoen bera ez, eta bitezait taldeari asko mango diola. Koskin Finlandiarra ere, lehen zatian, erdiko atzelari eta hori ikusi dugu, behar bada, datorren demoraldiko jokamoldea izan daitekela Alavesen hiruko erdiko atzelarirekin. Ike Sánchez Floresek zerbait balin badu, sendotasuna da bere taldeek, sendotasuna erakusten dute. Iaz, gol asko jaso zituen, gogoan dut Bigoko partida hura. Eta behar bada, galduta zegoen partida hori irabazi zuelako bitxia da, Alaves horregatik dago. Lehen mailan, 3 eta huts, Bigon galtzen hasi eta buelta eman zion partidari. Hortxe, jaurtitzaileak erabakita, eta Eibar hasiko da, jaurtitzen. Javi Martonek egingo du aurreneko saioa, Eibarko golegile nagusia, joan zen demoraldian 14 erdietsi zituen, hau fitxaketa ona. Zubietatik atera, utzita Mirandesen, gero Atletikek fitxatu zuen, eta orain Eibarren ari da Jon Bautistarekin batera aurrelari nagusia. ATP-an zibera, Martonek egingo da aurreneko jaurtiketa. Gol dotorea. Sociedad Deportiva Eibar. Penalti bikainak ikusi ditugu mundialean. Bai. Baina olako hau bai bikaina, Denetarik eta olako batzu bai, Ederki, jaurti du. Iskin egin dio. Antonio Zibera tezainari. Bermejo, Oñatiarra ATP-an, eta beste espezialista batek, aurreneko alegina Alavesentzat, Lucas Boyek. Bigarren zati dotori egin du argentinarrak. Honek ere dotore. Deportivo Alavés. Gaur hemen protagonista, baina nik uste bai, berak bai denaiak burua estatu batuetan dutela bihar Argentinako selekzioarekin. Finala handia, Espainia eta Argentina. 2026, 2025, 2026 demoraldiko azken partida izango da. Uztailaren 19an. Aduarez. Besoa luzatu eta penaltia geratu du Antonio Zibera. Atezain bikaina dau. Pazientzia handia izan zuen bere garaian, Aspaldi fitxatu zuen Alavese, baina Fernando Pachecoren itzalean asko ikasi zuen. Fernando Pachecok Alaves utzi zuenean, ez du inor mugitu. ATP-tik Antonio Zibera. Joseba Bermejo eta Antonio Blanco, Alaveseko kapitaina. Dotorea ere. Deportivo Alavés. Horrez dago zer egiterik. Tesainak asmatu diorara botako zuen, baina oso zaila da, hori gelditzen. Eskuadrara bidali du, jaurtik eta hori Antonio Blanco, esan ari gara, Alavesek eutsi behar diola, nola edo ala, jokalari honi. Alde ingo balu, ez dago zalantzarik diru asko utziko lukela, Arabarren kutxa, baina hobe zelaian, zuri urdinez jantzita. Aleix Garrido, eta barrika. Sociedad Deportiva Eibar. Hirugarrena jaurtiko du. Mariano golegileak. Iaz gola hemen.
adiskidantzazko partida honetan, Biasteriko sari nagusian, gaur ere, Alavesi gola eman dio, eta penalti puntutik, bigarren zati ona biribildu nahi du Dominikar Errepublikako jokalariak. Gol Deportivo Alavés. Iskin batera. Hogeita bi zenbakiarekin. Álvaro Rodríguez. Hegaleko futbolariak egingo du saiakera orain. Eibarren laugarrena. Sibera. Eta Álvaro. Gol Sociedad Deportiva Eibar. Aresek bakarrik utz egin du oraingoz. Adu Aresek. Eibarren gola Álvaro Rodríguezek eta orain gauza bera egin nahi du Alavesentzat. Jusik, bigarren zatian, ezker hegalean aritu den atzelariak. Ikusmin handia dago hemen, jokalari guztiak ordezkoak lerrokatuta, zaleak ere ikuskizun. Gol Deportivo Alavés. Maila handiko hau ere. Justo galditua, jole. Bai. Nola jodun ikusita. Kuadra bidalitu. Eta gakoa hementxe. Bosgarrena. Oskar Carraskok jaurtiko du. Sartzen ezpadu. Trofeoa Alavesentzat izango da. Oskar Carrasko. Eta hortxe. Amaitu da. Biasteriko futbol txapelketaren 24. ekitaldia. Eta azkenean Araban geratu da. Alavesek eskuratu txapelketa. Azkar emango dute garaikura. Biasteriko alkateak emango du. Eta lehen esaten eroen joan. Hilabete, liga azteko, argi dago. Por favor, el capitán del Deportivo Alavés. Ez dakit asko gutxi, baina aldatuko dira. Lana hor dago, lana pilatzen joango dira, baina jokalariak eta jokalari garrantzitsuak oraindik iritsiko dira. Bai, nik uste dut ondikan ere, arlo fisikoan ere lana egin dute, baina iruditzen zaite hor mejoratu beharko dutela, ez? Eta gauzarik hori lehen komentatu guna bezala da, ez? Bizati egon dira, bizatietan bi amaikako egon dira, eta nik uste hori oso ondo dagoela, ez? Ondo antolatuta dago, gauzak ondo eginda. Por favor, capitán. Eta horrek lesioi eta bat lasaitzeko, ez? Taldeak eta biak itxura hona mandu nahi, ala iruditu zait, ez? Naiz eta partida berdina izan da, ez? Bi kategori desberdinakoa, lehenengo mailakoa eta bigarren mailakoa, baina iruditzen bakoitzak bere lana ondo bete duela. Eibar desberdin bat ikusi dugu lehen urtetikan, Alavés antzekoa, baina bueno, nik usten dut ondo egon dela eta gauzak ondo egin dituela. Eta garrantzitsua, lehen esan du bai kirol zuzendaritzatik, egonkortasun